Kaixo lagunok, gaurtan hemen gaude Goldaraz. Zenbat biztanle, 30 biztanle, gutxi gora bera. Bai. Eta ze baiara? Elizara. Imotzen. Bai. Imozko baiaran betire. Imozko baiaran, bai. Eta, bai, Eliza ikustera jongo gea. Agur, gero arte. Pilota likoan lekuan zea, ez da oso plike, baina, bueno, betire hemen herria zoragarria da. Ze politxe, Bai. Zarrantzi guztien da han, bai. Bai, hemen gaude ba, Elizako zarreran, bai, hemen gaude Goldarazko Eliza, Imozko baiarako zarrena, 12. mendekoa, erromanikoa. Ederra, ikuspegia hemendiken, oso ederra, boazen barrura. Hemen olako detailetxo batzuk badaude, romanikoak, zedoteko, oso polite. Edo hemen badaude olako estelak, oso politek. Kampo santuan, Bai. Estela, eta gurutzea, pista ederrak. Dugu ba, Elizaren aldarea ez du baloreik, zergatik da 20. mendekoa ez da. Zaindaria, bai, Madrikina, baliosua, ez dakit 17. mendeko izan behar da, romanista, natibitateen, Amabikinaren natibitatea edo. Bai, Amabikinaren jaiotza. Oso politia da. Ba, kroskakin egine, bobeda, Samieleko antza segurukoa dauka, Oso ederra benetan, eta San Miguel noski, San Miguel, San Jose, eta gero Amabirkina eta Jesusen bihotza, eta Amabirkina Jesusekin. Gero Bataio Pontea hemen dago. Konfesionario Norma Xamarra. Eta hemen badauzke olioak eta gordetzeko egoten ziren. Zer da? De los... Hori eramaten zuten komunioa. Komunio eramateko geixoei. Edo... Biatikoa. Biatiko eramateko ziren, Biatiko, gure garaian. Para los difuntos, parece así. Ez, zen hortako komunio eramateko. Eta hemen sakristia. Sakristiak oso argi hona duke, halako lehio bat, halako ze bat intzelako. Bizikiteko zonbit. Bai, komuna eta dena, badu, sakristi honek komuna eta dena baduke. Desinfektado, bere, kose. Anti-Covid, baita bera. Hau, lehio erromanikoa eta bobedak. Du merito handie, aldarea modernoa da, eta... baina, bueno. Aingeru batek Mariari dio graziaz betea, jangoikoaren semeari emango diozu sortzea, goizarratxeta eguerditan, ama goresten zaitugu, aingeruaren hitzak berak, guk ere esaten ditugu. Eta hau kanpo santua. Hemengo etxe bakoitzak dauken zea. Jauna dut hartzai
ez naiz ez ere beharrean, larre guritan arnauetan. Atsedenezko urbizitara hark naramatan bizkortzen ditarima. Jauna dut hartzai, ez naiz ez eren beharrean, larre guritan arnauetan. Hau da apezetxea, apezak eta bizitu dien etxea, eta hemen frontoia, pilotalekua. ¿Cuántos metros? Hola. Ardi ezta. Zazpi número. Es que don José solía contar así. Bueno, eta Bueno, agurok. Aio, hori aio. da, eta beste bat arte. Bai. Ongi zeitu. Agur, agur. Hementxe, hau, hori da, urrengo horri arte. Hemen arditxoak, eta hemen txakurrik ezin sartu. Hau da.